Eguerdion, txoriene, eguerdion, z.i. Kaixo, v.b... Bitelitik gazeta, noski. Noski baietz. Bueno, gaur, astelen veganoak ditugu txorienen. Bai. Eta prest etorri gara, bueno, koloretsu daukau maian, berdea, goria, gorria, morea, mentxeia, koloreak. Ta hauze kolorea. Beix aldera joaten dira, beix. Beix. Bengo gunean erakutzen dutzun, kolore hori. Bai, hori, esan Akoratzen zara? bai. Bueno, beix kolorekoa da, ze entzalada bat egin bihou, Bai. eta, bueno, oinarritzat edo ideiatzat hartzen da Cesaren txalada, Bai. baina, bueno, ogitxi gorkixak dauzkalako, dauka olako saltza bat bai potentia, Bai. karo, Cesar saltza antxoakin itxen da normalian, eta guk antxoa biharrian, bueno, hemen beste osagai batzuk jarriko ditugu. Eta txitxirioak. Eta txitxirio da proteina sartzeko, ez? Cesaren txaladak normalian batzutan aukitzen dugu oiaskua, Bai. orduan guk oiaskua biharrian jarriko dugu txitxirioak, laberatua, eta tofua, ketua, holan plantxan. Beraz, Bale, kontatu nola ingo duzu. ontsi kontakotzu. Lehengo ingo ditugu txitxirioak orixuakin, gatzakin, espeziekin ondu eta labian 25 minutu 180 gradutera. Saltza itxeko lio hasiak beratzen utziko ditugu, gero olixuakin, ospinakin, sojakin, limoizukuakin, ziapiakin, berakatzakin eta ospinetako lusokerrekin bidinduko dugu legami apur batekin be. Ogisa laukitan moztuta frijitxu, tofua laukitan moztuta ondo kozinatu, eta gero entxalada ingo, oinarri izan letxuga jarriz, eta gero beste osagai guztixak. Oso ondo, Cesar. Oso ondo, Cesar. Cesar. Bai, bueno, a ver. Lehenko hasiko gara, Zibor, honek lio hasiak beratzen. Beratu, bai. Hori da, beraz, hementxe daukat, ura purtxo bat, Vale? eta gero ikusiko zue 5-10 minututan, zelako, testuria eukiko da nolan, gelatinan testuria. Bai, holan esan alda, muki Hori itxura da, hartzen dute azkenean. hori ikusinen, oindala aspaldi, nik berez hilia daukat oso kiskurra. Bai. Ez, gero hemen, hilapain da gizan hori txostie, Plantxak. honek plantxekin eta, baina nik berez hilia kiskurra daukat. Bai. Eta gaztian nintzenian, akordatzen az, neraberetan da holan, holako aldizkari baten irakurri nauen, hau itximozu, hori lio hasiak eta ura, Bai. hori testura muki moruan geratzen dana, gero holan hiliak iskurtzeko eta espuma boduen itxeko, zala oso ona eta natura Bai. da hor deskubritu naben nik lio hasien kontu hori. Eta? Eta horrez gero, plantxa pasatzen dut. Baina, bueno, eta lio hasia probatu zen dut. Bai, probatu naben, eta egisa da, kiskurrak usatzen bagatzu, ondo aguantatzen dauela, eta, erosi biharrian horren gominak, diela Bai. garestixauak eta askoz be artifizialauak, egisa da alternatiba hona dela. Oh. Horan, txorienen, sukaldaritzan be, edertasun kontuetan. Bueno, sukaldaritzak lotuta, honek igeriketakoak ez dute buruan iten duten igeriketa sinkronizatua. Bai. Horrelak burua ilea itxatzi eta eramate dute, Bai. uste dute eramate dutela gelatina ero dela bai? sukaldeko erabiltzen dana. Uste horako zerbait erabiltzen dutela, dana beitu. sukalde kontuekin, dana, lotura dauka. Bueno, gukingo entzaladarako hori lio hasiak jarri ditugu hidratatzen, eta ingo ditugu txitxirioak. Txitxirioak nahi duguna da, gero kurruskari egotia. Beraz, honek egositxa dauz, eta holan zuzenien be jarri gaika entzaladan, baina beste ikututxo bat emateko, ingo hemen gatzakin, piperbeltzekin, espezekin da olixuekin laberatu. Vale. Nik espeziak aukeratu ditut, kuminoa, tipula, lehorra Bai. eta oreganoa, baina beti esaten duguna hemen etxian daukotzuena, pipera utzapurtxo bat, Bai. edo zuek aukitzen bozuelako prestaketa batzuk ja egin jadatozenak, horrek oiaskua, ez dakit, mediterraneo aldera, edo barbakoa, espeziak edo lakuak, Ez baina, bikain. egia da, hor, kuminoa da oso ohiko erabiltzen den zerbait txitxirioekin, eta, badauka bere arrazoia, azkenean, txitxirioak, enolako, normalean lekaleak eta beti haizeak eta egiten dizkidute, eta trukoetako bat, haize gutxi hori egiteko, kuminoa erabiltzea da, orduan, herrialde arabiarretan behintzat, normalean txitxirioak eta lan jaten dituzunean, eta humusak berak, kuminoa dama, eta nire esan, gero eta gehiago gustatzen zaidan zerbait bada, nasketa hori, kuminoa, ez bakarrik txitxirioekin, babarren txuriekin eta bai, eta gure etxean... Dilistei nik beti botatzatzat, Kutu berezi ematen die. kumino bat, holan, koiaratxo bat, txikitsua, pipera utzakin, eta holan izaten die gure etxeko dilistak. Beste, egia da, detaile txikiekin azkenean plater bat, pila bat alda daiteke, eta betiko zuen dilista platerra,
betikoa hartu eta probatu zazue, kuminoa, holako esaten duguna, espeziak eta erabili behar bai juzu, eta aurreneko aldia bada pixkat, neurrian, ez pasatu, ze gero, jungo zaite, pixkanak afizio hartzen, agian gehiago gota beharko duzue, baina hasieran pixka batekin badaz, gero emaitza espala, zuek espero duzuena, hori. Hori da, espeziak gero gehitxu leike, baina kendu, zaila da. Kendu zaila. Eta hori, nik esaten gustatzen da piperautza gaitzia, adibidez honei, ze gero piperautza erretzen da. Orduan, laberatzen dozunean, normalian sortzen daulako geruza bat beltza eta zaporez, ez da txarra egongo, baina, temperatura bajoan egin behar labean, hori da, beraz, nik piperautza naixaut ez botatzea. Hau, labera, hori, 25 minutu, 180 baina guk ikusten, karo, geritzen die kurruskari. Baina gero gutxiago nahi badozu, zuk joan jolasten 15 minutu, 20 da. Ondo. Bakoitzan arabera. Aizentzeko jengibre hautza ere erabili halko genuke hor, gero erromeroa bezala erromero erabili alda. Eta, beti danok erlazionatzen dugu, lekalea jatea eta ero, haizeak izatea eta buskarra botatzearekin. Hori ere egia da, esaten da, gero eta, gehiagotan jaten baituzu, gero eta gutxio, gure gorputza, ohitu iten da ero, eta, hobeto prestatzen da lan egitea, azkenean hor digestio bat imarra, bere azalak eta hor zaila dira digestiorako, desegiten gure gorputza kosta egiten zaila, eta horrean, hartzitu egiten dira gure barruan, eta horrek aizea sortzen dituzte, eta hor diatoz, pusker famatuak. Egia da, gero eta azal elodioko horrelako lekale batero erabili, gero eta handiagoanik, azkenengo zoin janituen olako Asturietako fabe batzuk, eta esan, trinkoa zeukaten, luze izan ituen egosten, samurrak, baina esan urrengo egunean, esaten da moduan, izarak dantzan ibilizien oean. Parrandan ibilizien. Laguna gaina, batez zeukan oitxura hartu, eta hori, eta tapatu itxezien lan bikotiren. Hori zen mala ditxe, hori ez da itxe. Zen necesidade. Norbera nahi bauzula, horako esperientzi berezi bat bizi, norberak itea dauka, ondoko hori utzi pakean, hombre, mesedez. Gu joango gara hemen beste prestakuntza batzuk eta prestatzera. Orduan, ontsi ingo ditugu ogitxi gorgixak, horrek zesaren zaladan bebai oso tipikoak die. Gaur, ez da gaurko ogixa da ogi batolan xarra, frikitzeko aproposa. Beraz, jarriko dugu ekilore oliakin eta ingo ditugu olako laukitxuak. Soberan badaukotzue, hori, gorde eta olako, ez da genik, kremarako da pure bat eitxeko eta holan, ez da ikustatzen gato ogitxi gorgixak, beti torten dio ondo. Gaur, barazki jalentzako errezeta bat inbar dugun ontan, lio hasiak, Patrik erabili behar dituen honek, interesgarria da erabiltzea, azkenean, normalean, omega lino hasiak, lio hasiak, omega 3 gantzakin erlazionatzen ditugu, pila bat daukate, eta guk beste normalean omega 3 zerekin erlazionatzen dugu. Izokinakin, txitxarruakin, eta holako, sardinekin, eta holako... Arrain urdinekin, normalean. Urdinekin, hori da. Eta horiek normalean, animali jatorrikoak ezautzen ditugu gehienak, eta horrek konsumitzen ditugu, baina horretik, veganoentzako ero, lio hasiak erabiltzea, interesgarria den zerbait, horrekin, bermatzen dugulako gure omega 3 sarrera gure dietan, ez? Bai. Hor, egon zan sasoi batero, gaur egon ez dira ikusten horren beste. Saltzen zituzten arrautzak omega 3arekin. Bai? Karo, eta zaten, nola? Omega 3arekin, Ez dutela sekura ikusi. Nik ikusi ditut, eta nola egiten zuten, azkenean, antza, arrautza horiek ekoizteko, oioei, ematen zieten, lioa jateko. Bitu, horan pentsuan eta... Lioa bera bakarrik eta jaten dute asko gustatzen zaio. Orduan konturatu ziren, lioa janda, omega 3akin, gehiago ekartzen zutela, arrautza horiek, zeukatela omega 3 kantidade handiagoa. Eta izan zen, lioa inara, orduan. Esaten zuen, batzutan beti irakurtzen duzunean, ez? Gehigarrien kontu hori, horrela baldin bada, ez? Horiek pentsuan edo beraien dietan lio hasiak izan dituztela, eta horrekin lortu badu, omega 3arekin ontzea gure arrautzak, edo betetzea omega 3, ideia ona iruditzen zait, eta norbait buruei ematen diola. Hori bada, ointxe askotan da saltzen die, nik ikusi dut gehiago esnietan, esnia kaltzioarekin, esnia proteinarekin, esnia ez dakizet. Eta hori ez da animalixai ematen dutzen elikagaixan arabera, baizik eta gero gehigarri sartzatzue produktuai, eta horrek bai emote ostala
Jo, ez dakit. Bueno, ardura edo nire eskatera, ez dakit. Ez dauka zentzurik. Oloko gauzak eta kontsumitzia, Ez berez? ditula behar, gaina izango zen, Patrik, gure likuadura, ez dakit, gabezikin izaten dela, badago jende bat, noski, badago jende bat behar du dela, ez dakit, dan alakoatik, beraien dietan, ero burni gutxi daukate, ero beharra, hilerokoakin, ero gertatzen da, emakumeekin daulan, batzuk izaten dira, burni bajua, nik korrik ebitzen izenean fuerte, denboraldi erdian ero beti burniarekin arazoak izaten dituen da, gehigarriak hor hartu behar izatea, baina orokorrean gaur egun Euskal Herrian gure dietak daneti dauka, nik uste dut inungo gabezirik ez daukagula, eta hortik gehigarriak hartzen ibili barra, espada hor zerbait berezia. Hartuko itxugu gero argixenak, batzuko lan tostautxua dauz. Gero, gehigarri horrek izaten die nutrizionalki da batzuk modan dauzenak, ze igual omega 3 basauen modan, garai baten, ontseia gehiago entzuten da, ze proteina danian dau. Itxen da, jogurra proteinakin, esnia proteinakin, ez dana da proteinakin, orduan, pasta ontxe bai, proteinakua. Berez, ez dakit, nik uste modak diela. Era. Eta, bueno. Eta batzu modak betikoa bezala, ez? Modak normalean etorri eta joan egiten dira. Eta badaude moda batzuk zentzua daukatenak, eta bestatzuk ez daukatena inungo zentzurik. Badakizu, sorionez ero, batzuk, imaginatzen zu, motzak izango direla, eta beste batzuk, egia da, bestatzuk gelditzeko etortzen dira, eta horiek onak edilako da, eta, hori demostratzen dalako, baina orokorrian bestela, moda esaten donien zerbait moda dala, esatez, balio hor ikusi zute nazten. Ondikan ez da bolan nik nahi duten bezala, beraz, denbora... Nik lioarekin oin gehituta baita, esatea, oso interesgarria dela, zuntz pila badauka, orduan, eta lehen ez da, olako, likidoarekin bat egiten duenean, horrelako mukiantzeko bat egiten du, horrek gure esteak eta lagundu egiten die, eta jendeak badago idorreria eta daukan jendeantzako medikuek eta natural erara gomendatzen dute balioa... Hau hartzia? Bai, idorreria daukan jendeak, ero izaten duenak, hartu eta ez dala ohitura txarra balioa sartzea gure dietan, omega 3 gehitzeaz gainera, lagunduko digula gure esteak eta muitzen, eta orduan, beste onura bat gehitzeko lioari. Ezagutu, betxo. Bai. Urakin eta hori ehotzian edo birrintzerakoan, geratzen daia, krema mukiantzeko edo testuria, bada behintzat, interesgarri ez, eta lodixa. Azkenean, Cesar saltza batek bai, badauka hori ez, loditasun hori, gorputz hori. Beraz, goiez, osagai gehiago saltzera, eta berriz birrintzera, honei sartuko zau. Berakatza, momentuz bat txikina, sartuko zau. Gero bai jarriko zau, ospinetako lusokertxuak. Bai, kasunetan jarriko ditugu 4. Gero gehitxuko soja saltza, bilon ziapea, gero gazta ikutua emoteko edo Cesar saltzak badauka, parmako gazta ez? Hori beti bai ala bai eramaten dau. Orduan, guk kasunetan gazta ez daukau, baina badaukau legami nutrizionala. Orduan, legamia edo garagare legamia. Orduan, hori gehitxuko zau, hementxe, 8 koiaraka da, gero, oliba olioa eta ospina, eta ikusiko zu zelako saltza interesgarria xa. Egia da, Cesar saltzak eta gaur egun saltzen dituzte, eindakoak eta alakotan beti esaten duguna. Sarean, liburuetan, hau da, interneten, liburuetan, hainbat eta hainbat errezeta daude, Cesar saltza ero, etxian eitekua, eta aukeran hobeto zu egiten baduzu ez egia. Nik, kasualidadez, noiz ikusi nuen umaten, da poto bat ikusi nuen, entzala, taldean erola supermerkatu baten egia, nik ere saltzen zituzten launek. Eta saltza ezberdina zeuzen, eta bat tartean, eta, betiko itxura txarrori daukaguna, osaiak hasi behiratzen da esatuzu. Hori hobeto ez ikustia. Azukrerik ez diozu bota gainera, zer egin behar duzu, azukre gabe gaur? Nik azukre. Haietan danak azukre zeuret, Biteli? Ez azukre barik, eta iragutza dituzunean horrek osagaiak, horrek ospinolioenak, entzalada eta partien egoten dira supermerkatutan, gaina horrek di antzeraku hauak maonesa bati edo entzalada baten ospinolioa baino ez. Baina, badauz, desberdinek. Baina hortan, bebai, ez dakit, saltzen azpixen ez tozu inoiz ikusi
Sagarra moztuta. Beraz, jendiak, sagarra moztuta erosten badau? Hortik hasita, eta letxuga paketiak, letxuga garbituta, eta holako esatzen dituzte, edozer gaur egun. Bueno, fruta eta barazkin atalean, frutalenan sartu garen ondan, fruta batetaz hitz egin behar dut, askotan hitz egin izan dugu fruta honetaz, aguakatea, eta bai, aguakatea fruta da, azkenen zuhaitz batetik jasotzen duen fruitua da, eta jende, hori barazkia da, ez, aguakatea, fruita bada, eta nik, askotan hitz dugu, honek ere koipe oso osasuntsua dituela, oso interesgarria dela, zuntza ere badauka, nik enekien izenak adierazteko moduak, eta Hego Ameriketako herrialde batzuetan, Palta, ez? Palta eta kokodrilo fruta. Kokodrilo fruta, bitxu, hori zut seguranza. Kokodrilo udarea. Udare baten itxura badauka, baina azala zeren itxura dauka. Kokodriluana? Kokodriluan. Ez, nik kokodrilorik ez dut ikusi. Hala, ikusi ditut. Argazkietan bai. Argazkietan da, bai ikusten da, pixkat, ez dala, leuna, ez da nire arpegia bezala, holan fin-fina. Orduan ikusten da, eta holan, kokodrilo udarea deitzen zaio, eta zuk esan duzuna, palta ere deitzen diote, Bai. Ez que palta beste gauza pila bat deitzen diote. Ez dakit palta nondik etorriko da, baina... Palta da, bai, esateko... Ospin pila badauka, baina zuk pentsau dela, ospinolio bat, ez dela saltza bat. Oso ona. Patata batzunako. Eta gastan ikutua, gastan ikutua dauka, eta egisa da, oso ondo geratzen dela. Kontua da, Perun da, palta deitzen zaio, eta erabiltzen dute baita, norbaitek izorratu egiten baizu. Hau da, puta bat egiten baizu ere, palta. Oselako palta indostan. Hau da, ke palta? Haze putada. Omen da, gero beste bat. No te paltez. Zaitez azarratu. Hortarako. Baina gero ere esaten da, hau, esta es mi palta. Ni bikotea. Ez, hau, nire laguna da. Orduan, ni suposatzen dut, ez da, palta kontestuaren arabera izango dala, ez? Ezin da zehaztu, palta da natarako da. Bai, hori da. Orduan, bakizue, entzaladari palta botako diogu esaten badu, aguakatea da, hau erretzen bazaigu, haze palta, haze putada, eta laguna joran sorba dutzazu. Alez da, apur bat, petardoa da, baina egia esan nire palta ona da. Lagun ona ere bada, naiz eta petardo bat izan. Eta gaur, batez ere, horrela, astelenetan ez da izi gertatzen, pixkat etortzen da. Ez da oso barazki zania. Etortzen da, ez da gitzeatik. Bueno, urrengo gaia. Ikerketa egin dute, Patra. Eguneko ze ordutan garan gizakiak zoriontzu hau. Ikerketa egin dute horren inguruan. Ja jendeak zer egiten da, aspertu. Zein jotzi galdetu? Hori, zuzenian galdetu? 5.457 pertsona hartu dituzte, eta galdetu diete. Eguneko ze ordutan zarazu zoriontzu hau. Nik esango nauen, ordu bat erraitan lan, bazkaldu baino lehen, bai. Terrosatxo baten, eguzki sartzen. Egun normal batean, zure egunerokotasuna hartuta, hori ordu eguerdian izango zen? Bazkaldu ostian igual. Bazkaldu ostian? Bazkaldu ostian, bai. Nik esango naben, atzaldeko lauretan, lauterixetan, bostetan. Bazkaldu ostian beti hartzen dutelako, naiz eta lanian egon beti hartzen dut olako deskantxotxo bat, eta usatzen gat, bazkaldu ostian dauen hor tartetxori. Zuk? Nik ikerketara noa, eta egia da, Nik zuk erantzun baino lehen, hemen txaukau tofua, ikusten duzu kolorian apurtxo bat ilunagoa dela, eta hau da tofua ketua. Orduan proteinia ez da bakarrik txitxiriotan eramango, baizik eta hementxe, bai. Osondo. Ikerketa honek esaten du, arratzaldeko 7 omen direla gizakion, ikerketa hau egin dutenen artean, ordurik alaiena, oberena, zoriontzuen. Lanetik bukatzen dalako. Gehienak, ja ordurako, 7etako lana bukatu dutelako, familikoekin, etxekoekin etxean egoteko ordua badalako, lagunekin orain, segun noiz, neguan etxean egoten gara gehienok, baina, oine, egunak luzatu ala, jende asko orain izazpiretan, kalian dago zerbait hartzen, kirola egiten, buelta bat ematen,
hori da. Nik zazpiretakoa, Zazpiretan? bueno, Bai. onartu halko nuke. Baliteke, Baina bigarren, gero beste ordutegia jarri dute, bigarrena gogokoena. Gaueko 12. Baina hor lo dauz. Gaueko 12, zauz, ero lo, Edo moskor. ero moskor, ero bikotearekin, gozo-gozo, musutxoak emate. Ez? Hain berandu? Ni ez. Ni ordu horietan, egia da, ordu horietan etortzen bazaizkizu, gu, edukazionekoa gara eta kasu ingo denuke. Batzunako karo umiek lo dauzenien da. Nire umea behatziteretako lo dauz. Eta amarterditako umea handia ere lo dao. Orduan, Tarte hori dao. Zure ordu goztokuen orduan, 10. Bai, hortik. Baina, ez. Nik egia da, zazpiretan, ni onartzen du, zazpiretan gustora nao. Zati, normalengo etxea zazpiretan joten gara. Eta ni ja sukaldean sartzen nahi. Zazpiretan, oitxure dugu, etxean zazpiterdik 8 afaltzen du, normalia. Orduan ja zazpiretan etxea sartzen nahi. Bikotea ez da, ja sartu zara zure, nola da, gaur egun ditzen dut hori, konfor gunean, nola ditzen dut, holako zerbait ditzen dut, ez? Bai. Sukaldean, irratia jarrita, afariekin da holan, umiak bere bainua eta normalian horre neu ibiltzen naiz, beraiekin bainuakin da jolasten, sirikatu iten diet, dutxan daude eta agertzen naiz botella batekin urrotzan eta goiti botatzen diet. Benetan itxatzazu hori umiei? Eta jartzen diet holan. Bai, beraie berdin egiten diat, horrela ateatzen dira modukoak. Baina, bueno, jolasa ibiltzen gara, jolasan ibiltzen gara. Eta bada ordu bat hola nik gustora duten naizela zazpitan, da hori, azkenian dago, nik gustatzen zaidan egiten. Txekoekin, sukaldian sartuta, irratia jarrita, euskadi irratia jarrita, batzutan ardoko potxo batero Bere zua dozauz inkestaken, inkestan arabera? Zazpiretakoa bai, 12 lo nao, beti, orduan zoriontzu ez dakin naon, zurrungaka seguru baietz. Gero bi pertsona mota dauz bizitza honetan, eta batzu dauz, ni tartian, goixian, energia pila batekin esnatzen dienak, eta hori, guretako goixa da, onena, da lagunekin egoteko, da produktibidereko, eta dana. Bai, ni begoiza, atzalderako, ni zazpietarako nau, akauta. Eta gero dauz beste batzuk, nik dauzkat lagun asko, igual, olako, etxerruroletara, da joen garela holan, hori, azte buru pasa, eta esatot zuela, betxo, 11 arte edo kafe bat hartu arte neri, ezein berbaik. Esnatzen dira 8 da zuk, ondo indozulo, gauze plan aukiko guztak izan, eta badauken diak, eta gero jende atsegina eta jende majua baina. Ja, baina gero zuk esan duzuna. Gaueko 10etan, zuzaudenean ja... Hor, begia, motzak dauzkaz bolan erdi itxita dauzkazunan. Eurak egoten dira, zer, umea lokartu ditugu, zerbait ingo du, zer, eta zuzeu zumien ordutek izan. Eta zuzeu esaten, bale, ala, agur, eta karo. Gero, goizean, guri, zuk esaten duzuna, holako nekazal turismo handi batera junginan, 35 pertsona, aurre eta guzti, eta normala, gero entzute zenun goizean, gozaltzen nahi zinen bitartean, eskatzo, goizeko ordu bikarte, jiji, jaja, ju, karo, goizeko 8 umeak ez dute errespetatzen ze ordutan zu juntzaren ohera. Umeak ohera juteko ordua, altzatzekoa da, beraiena. Eta gero, karo, zu hor, laulo ordu inda bakarrik, eta umiak erra ematen, da, karo, ospindu testi egongo ba? Betxu, hau da, errezeta guztiko gauzarik zaiena. Aguakate bat erostia da bere puntuan egotea. A ber, hor trukua, betikua, bakizu, nik, eta mesez ez ibilitanek egutzen, nik esan hartu iten ditut, eta zorionez bate ondo helduta badao, ondo, bestela besteak, zagarren artean, gure etxean zagarrak beti daude, zagar artean jartzen baituzue, egun bat bi asko jota, oso berdea esparao, bi egunean bere puntuan izango dituzu. Fruta dendara joaten azenian, nire fruta dendan, badau hango gizona, zuri frutak eta aukeratzen, hau da, ez da zu saskisakin zoiezela da... Eta berak hartzen dizu. Berak hartzen dutzu, orduan zuk esaten botzazu. Betxu, nahi dut gaur afaltzeko bat helduta dagoena, berak emon gotzu bat. Bera badakizun zu, Edo, betxu, nahi dut bat, baina asteburuan jan biot. Berak aukeratzen dutzu, eta beraz, hortan oso ondo. Hemen txe, nabil, azkenean entzaladako baraskisak mosten, tomatia, tipula gorrixa, hau da, asa gorrixa morua, asa gorrixan bardina pasatanako. Gorrixa ditzen da, baina morea da.
Hemen Euskadin, ez dakizkigu koloriako lan identifikatzen Pero, ondo. aizu, zaiako tipula morea daukagu, eta tipula izena horrena da, tipula morea. Zaiako tipula morea. Hori bai, baina ez dela tipula gorrixai, Ez da gore. holan deitzen gako. Hemen tofua bebai daukagu onduta, eta hasiko gara gure entzalada Muntatzen. montzen. Atarako estazu platetxoa sakona? Sakona? Oso sakona, oso beltza, oso... Hori, beltza. Beltza? Bai. Vale. Ez gara espertuko esaten. Naiz eta tofua ketua izan, tofuak itxura daukan kozinatuta hola, egin egiten da. Bai. Komeni da, beti, bero golpe bat ematea. Hau da, labean, frigituta, denalakoa salteatu pixka bat, bere ordan gordinik, ez digu, ez gara gaixotuko, jatearren, baina digestioan dago, astrunagoa da. Hori da. Ezin du niti honek. Ez gara gaixotuko bat erra. Da, bitxu dau, da hemen aktivistak eta badauz, bueno, ez borroka desberdinekuak. Gu dauko aktivista tofuaren kontra hemen bat talde lanian. Bai, segia da. Eta gu bitxe ditugu lanak, berai, tofua gustatzeko, baina ez du lortzen. Gainerako zai guztiak ondo jaten ditu. Lan barazki, ez du, ez da, ni nire kuadrian badauzkat, aipatu izan dut inoiz. Honek, nola, vegetalistak. Bai. Honek kuadriak dira vegetalistak, eta dira, hortuan ateratzen den guztiaren kontrakoak, era bat. Kipula, letxuga, piperrak, tomatea, denan kontrakoak era. Bueno, gure lankidea hortan ez. Jaten ditu, beste dana ondo. Baina, tofuak eta ez dio gehiagi... Bueno, hementxe, nik inot, entzalada ondu alde batetik, gero saltzia da lodixa. Orduan saltziak ez dutza da nahi be ingo. Orduan, hementxe, jarriko, eskuakin beholan. Tofua, Bai? jarriko be, usaina gaina dauka. Gehiagi ez bota alesek. Alesei, Gorde batzu etxera emateko. Hori eramango dau, eta gero, ogi busketak hartuko ditut, asko estienak beherre. Holaxe, kurruskari. Hau lehenago atara binan, jo. Baina... Bueno, tal batzuk hor, inberda igual tanda txikiagotan. Bai. Ogia tanda txikiagotan sartu. Ana gure nauen inda. Eta ontxeko, oiara txikitxo batekin. Bai. Da txitxirio bat dauzkagula behan, ez? Baita. Oma, egisa! Zizaizu, bitu. Zu zauzelako, bestela? Ez, hori da zigor sindromea. Gauzak astutzea hori da nire betiko... Osa, 3 minutu, Patrizia. 3 minutu. Bai, ez? Zelan dauz itxuran? Inja? Inja bai, nik uste biguna daudela. Bueno, kurruskariak espadio, goxuak, zigur dauzela. Oso goxuak. Pikante ez? Ez. Bero. Bueno, orduan koiara batera diko. Honek itxeko? Ni, honek, holan... txigortu, gero hartu utzi ostutzen da, holan, nola, honek txurroak eta satzizkizuren nolako kukurutxo batian sartu. Eta telebista ikusteko ere, holan, txak, jateko. Ez daukate azalik, ez dira pipa moduan, gero azalak hor gaina. A ber, kostaseko, baina ikasi du, pipan azalak ez dira guk behintzat, kuadrian, hori debekatuta dauz, amaia daukagu, abainoko garbiketakoa, eta ikusten modu norbait pipa azala lurrea botatzen, egorra, behar da moduan, Bai. Bueno, hemen txaukau. Listo? Gure txitxirio eta tofuketu entxalada. Edo... Saltza nun dauka? Saltza hemen txagarritza ditu bat, eta horko Orduan nazti marko dugu, ez? Hori da. Golan bi sarrexakin. Eta beti esaten duguna, errezeta guztietan naiz eta klasikoenak izan, moldaketak egitea badago, eta era veganoan, edo barazki jalean, jartzea badago. Ez jarri txuleta bat plantxan aldez. Ez. Ekusi zaio ja, hor botado eskua gu badauko olako arbeltxo bat, eta hor jartzen dizkiute gauzak. Saltza dago super gozua. Eta tofuketuakin, tolan entzaladak ematen zen freskotasunakin, benetan, oso goxua dagoela, igual, ez da danak komentzeruko. Nik oin, pentsa. Ingo apustu. Izokin ketu ekarri dut, berak jandezan. Bakizu zein dan, alezen ordu zorintxuena. Ordu bata.
Eta errezeta veganoekin jarraitzen dugu, eta nekin behar duena da, sasi izokin ketua. Izokin ez koloriagatik ez dut, zuazen ari joana. Aizo, bai, imaginazio pixka botata, horrelako zerbait. Begixak itxita... Ez da ere. Ez da ere. Ez da ere, baina, egia esan, ingo dio olako gazta krema bat azpian, hau gainean jungo da, onduta, izokin ez da izango, baina, ikusiko zuen nola errexadan egiten, eta goxo eratzen den. Oso ondo. Azenarioa zerratan moztu, eta 4 minutuz egozingo du guretan. Atera eta obontzen jarriko dugu soja saltzarekin, limoizukoarekin, agave siroparekin eta espezie ezberdinerekin gutxienez 4 orduz. Jarraian, anakardoak iragazi eta birrinduko ditugu garagar legamiarekin, urarekin, baratxuri lehor pixka batekin eta holako gazta krema bat ingo du eta gero izango da ogia txigortu, gazta krema azpian jarri eta gure azenario atalak gainean jarrita zerbitzatu. Oso ondo. Orduan, izokina deitzen diote, erdi ketu ikutu bat emango dut, zerabeliko ontzeko lako gatz ketu hori, ke zapore daukana, eta ero espeziatua jungo da, anetarekin da hori, baina koloretik aparte izokina. Testuren eta ez da antzemango, baina, gustatzen jaki holan veganuak eta dien pertsonei gustatzen jake, ez dagoelako gusten holan aragisa eta arraina jatiai zaporiz jakola gustatzen. Baizik eta, beste arrazoi batzungatik, ez? Bai, animalien errespetuagatik eta holan. Hori da, bai, etika kontuengatik. Orduan, gustatzen jaki, beti gustatu izan jakien platerak, imitatzen saiatzea. Eta orduan, izokinan nahi batzea ditu, nire baimena bintzat badaukie. Baina azkenean, hau niretzako izango zela azkenean, arsenario ketu... marinatua, zer gehiago da marinatua niretzako, ketua baino, ketu nahiz eta zapore euki, eta gero olako anakardo krema bat eramango dela. Gazta krema baten oso antzekoa geratuko gana. Hau, 4 minutuz hemen, eta esan dakoa, ingo duguna da, onduko ditugu gero, gure azenari horiek, soja saltzarekin. Gero gozo ikutua, olako agave siropea, itxura bera, gero limoi zuku erabiliko du baita ere, eta gero, kasuntan, nik baratxuri lehorra erabiliko du pixka bat, baita erabiliko dut aneta izokinari botatzen zaiola, beste piraka da, piperrautza, eta esan dakoa, hemen, gero eramango du, hau da, gatz ketua saltzen dute, eta hau izaten da, holako, erabilitzen duen, behin egarritzen dut. Nik erabilin hauen, ketu zaporia emoteko, aukitza ditugu, oliba-olioak ketuak, eta horrek emongotza olako ikutu bat. Gero, izokina imitatzeko garaian, veganuek itxendabena da, azenarioa egosterakuan, itxendabe bota olako alga batzuk, eta horrek emototza itxas zaporia. Algak asko erabiltze dituzte, eta azkenean horrek emototza, itxaskien ikutu bat, eta horrek dituzte arrosak, sopak, arrain sopak. Kakotxen artean, ez? Baina horako sopak, arrosak, pastak, itxaso zaporiakin, azkenean algak, nik nori alga erabili behar nuen, honetarako, baina ez dute azkenean ez dute hartu, ez dute aurkitu. Orduan, nori alga pixkat horbe jartzen badu, beratzen, gaina horako atal txiki bat gara hunditu ingo zen, baina itxasoaren zaporea emango liguke, eta horrekin esan dakoa, emango diogu beste, arrainero itxaso zaporea gure, azenario hogei, baina ez du lazetan behar. Hemen anakardoak izan ditut, beratzen, egun batetik bestera utzi ditut hauek, eta ingo duguna da, holako gazta krema veganoa. Horretako, honek eramango du. Anakardo beratu hauek, uretan beratu ditugunak, baratxuri lehor pixka bat, baita garagar legamia, zulen erabili duzuna, ura, ze krema bezala, eta gero ikusiko ur gehiago behar duen eroez, eta oliba olio txorrota bat. Gatz pixka bat, eta hau birrindu, eta ikusiko zuen. Egun batuen, ez da gazta krema bat, baina benetan itxura daukala horrena, eta oso zapore, oso goxua eratzen da. Lan gazta krematxuana. Zuk esan oso nik lehen erabili dutela garagar legamia, nik lehen bebai tofu erabili dut, eta tofuakin eta algaekin bebai vegano egitxe itxuste olako arrai makiltxo batzuk. Orduan, tofua itxen dabena da egosi, algako uretan, eta gero nori algak itxe itxustena da birrindu,
horan hautza atara arte, Bai. bertatik pasa eta plantxan itxitxuzte da ataratzen diolako, arrain makiltxo veganoak. Beitu. Eta hortan ona da. Gero, itxen dabe bai, atuna, Bai. zuk gaur izokina indozu moduan, atuna itxen dabe tomatiakin, orduan, tomatia itxen da zuritxu, asixak kendu, holan zati lodixetan moztu, eta hori usten da soja saltzan, hori, 3-4 orduz. Orduan, altzen dau kolore iluna be, eta gorrixa biharrian altzen dau atun freskuan, holan itxura, soja saltxatik pasatutakoa. Eta hortan, bai erabiltzen da. Beraz, hori aipatuta, aste santun, bueltan, hori, bagantozela, geratu ginen, autokaran egura eta betetzen da hori, eta gasolindegi baten zegoen tokia, autokaranak eta badukate egura gustutzeko, eta betetzeko toki eta hori. Eta sartu nintzen, lau gauza erostera, eta aurkitu nuen, esan nuen, bitu, ensala bat inbar nuen, atuna latako erosi nuen, eta erokusi nuen, tomatea dala birrindua, freskoa birrinduta, nahi izan ezkero ogi gainean ero jartzeko erori, eta hori erosi nuen, da tipo esan zean, ni badakize prestatu behar duzun gaur afaltzeko eta. Zer, atuna tomatearekin. Niko lan prestatzen dut, latakoekin, berako lan. Este tomate no, pero con tomate Orlando... Esan nuen, hori txugurriun, esan nuen, parkatu ni, euskaldun naiz, eta igual hori iten badut, ezin naiz etxera bueltatu. Latako tomatia. Ez. San, latako tomatia eta latako atuna, eta hori tomate birrinduarekin, tomate saltza batekin, Orlando eta... Atun kon tomate. Atun kon tomate, eta nire, ostra. Osa, berak ez zauen itxen egaluzio lan freskua, tomate saltza bat etxian da. Hori azaldu nio, bai, hori lan asko da, eta zaren, betxo, nire lau mati horreitzen diazo. Bere alde, esangot, egaluzia potokua, tomate birrindu apurtxo batekin, arrautze egosi batekin, eta piper gorri egosi batzuk bai latakoak, hori empanadian betegarri bezala da, ikaragarri ona. Nik gustatzen gat. Nik, atuna tomatearekin horri ez dio deitzen, nik? Guretxian, neiko berezia gara. Atuna tomatearekin beste gauza bada, baina, txarra be ez dago. Ez? Hori bet. Txarra ez dago. Latako atuna, tomatia eta pasta bat, simple-simplea eta goxua da, bai. Un pixka botako jo ni. Ara ere aukeran, betikua, hemengo hartu, erosi, atuna, egaluzia, hartu, plantxan egin, eta hori tomate saltza hon bat egin. Ze, karo, honek esaten zuen, gaina hori esan zuen, no, baina tomate honekin ez, tomate beste hori marka, utzi, beste hon baterak. Bueno, honek 4 minutu esadozu, igual... Bai, niko loditxoak moztu ditut, ez ditu nahi ondo egozita, baina hori indik pixkat egiten diotea, orduan, lodienen arabera eta hori, komeni da, behiratzea, hori nola egiten da, laban batekin zulatu, eta berak, segun zena baritzen duzuen, horren arabera. Honi, beman dionik, ez? Omartxan dago, ez? Bai. A ber. Bere puntuan. Nik, hortxe. Eta gure krema, honi, behitu gatza falta zeio. Bai. Gatz pixka botako diogu, zaskenean, gaztak gatza behar du. Olio txorrota botako diogu gehiago. Eta listo, bakarrekin behar duguna da, gero, esan dakoa, gure azenarioak, izokina, ez diogu. Da, zenba denbora egon bida marinatzen, zegor? Honek, egun batetik bestera. 4 ordu gutxienez. 4 ordu gutxienez nik utziko nuke. Beraz, etxetik ekarri zu. Egun batetik bestera, ez, etxetik ekarri, hau, nola ekarriko dut etxetik. Txorienen olako gauzarik ez dut. Orduan bixar etorriko gara, ez? Bai, bihar. Baina, bihar zerbait jau beha dauko zitxoa? Ez. Zer, ez? Ez, hemen egongo naz izokina itxuiten. Izokin veganoa itxuiten. Zer? Biharko errezeta pentsatu dago zu, ja, Patri? Bai, nik bixaren bitxut gaietatxo batzuk. Gaietak beti honak. Txokolateskuak zuk. Bitu, mix bat egin badut. Txerria eta oiaskoan aztuta. Txerrixa eta oiaskoa? Gaur adobo kontuak eta da, olako adobo batean sartuko dugu. Eta... Frigituta, esperimentu bat egin behar dut, egia esan, bizitza hontan norekin esperimentatu, zure lankidearekin baino beto, inunez. Eta, zigor bada, nirekin esperimentatzen zeirakurri hau Harvarden olako ikerketa bat. Zer esaten duka? Nun esaten dauen, dieta vegano bat jarraitzen badozu,
Bai. bizitza luzatzeko aukeria dauko zuen, Bai, claro, ez? Eta horrekin- Eriotza tasa geisten jatzula 14% arte. Dieta vegano batekin. Ja. Beraz, hori irakurri duzu da esazu. Orduan zuk izan alduzu dieta vegano bat, baina egunero 2 pakete tabako erre, Bai, eta 10 litro ardo patxaderan, edan, da bai. eta baina vegano zaintzen zanez, 100 urte bizi, ez? Hori da. Bueno, Harvardek beba ikerketa horretan azpimarratzen dau, dieta vegano bat izan bidala orekatua, Bai. beti vitamina eta nutrientien artean. Aha. Beraz, bueno, ez da bakarrik dieta vegano bat jarraitzia eta ondo jatia, baizik eta beste gauza batzuk bai zaintzia. Gauza asko. Ez erre, ez edan, kirolain eta Bai, olako danak. bai. Hori be garrantzitsua da. Bueno, Patrik aurreatu dizuen moduan, da nik baiezko esan dizudan moduan, ekarri jute txetik, gure, eta ia da, Nola hor, ez? Kolorea aldatzen zaio, Bai? eta oin, asmoa orduan da, jarriko genuen, holako gure gazta krema koiarakada bat, Hau, oinarrian. gabonetan nolan pintxo horrek itxen dira asko, ez? Gazta krematxua eta gero izokina apurtxo bat olan tostadatxo baten. Bai. Ba, izango zen horren bertsio veganoa. Hori da, eta honi, oin hartuko genioke, jarriko genituzke hemen, horrelako izokin atal batzuk, eta ez da azkenean, argi eta garbi ez da, izokina ketua, baina bada olako asenario ondu bat, oso goxua geratzen dela, ze usaia arrelakoa dauka, eta gaz krema batekin, anakardo kasuntan, anakardo krema bat, oso osasuntxua dela, eta baita ere, gozua, eta honekin, bueno, aplikatzeko ero, beste aukera berri batero, ezberdin bat ematen dizuegu, etxian, momentu batean prestatzeko. Ez dauka zailtasun handirik, erresa da, eskura dauzkaguna, osaiekin egitekoa, eta nik uste dut denon gustuko izango da. Itegi, bat berorrentzako, da beste nirentzako. Txin-txin. Nik, hau, betu ingo diotu lan. Iskinara. Iskinara jateko dana. Hori da. Eta begiak itxita, Patri? Oso goxua. Izokina zaizu tortzen burura? Ez, baina ze hona dauen. Oso goxua benetan. Goxua geratzen da, eta, bueno, esaten duguna beti. Gu, aukera guztiek jatekoen aldeko gara, eta, ja, bakoitza gero, ikusi dezala, zerre. Nekin? Bierarte, agut.